14 urtekin ez zinen gimnasioan, medikuan baimen berezi batekin, lesio bategatik, ja garbi zeukan kulturista izatiarena. Ja, gimnasiora sartu nintzen nien, ni sartu nintzen, bai, medikuak itxe izuztalako, baina ni nahi nagoen berez, muskuloa hartzia eta apurra fuerte jartzia. Ja, ezautzen nagoen kulturismoan mundua, baina ez oso barrutik, ez naukon oso klaro hori nahi nagoela, baina geroz eta gehiago jaten guztetan, eta bai, poliki juntzan. Sozial progresibo izan da, ezta? Bai. Momentu honetan, zein da zure momentua? Ze momentu bizi dozu hon? Ni justo gaurtien lehenengo aldiz konpetiru dut, eta naukon klaru asko guztetan jatela eta nire pasio bat dela kulturismoana, baina azkenien konpetiru arte ez dakitzu eguneko egunien. Orduen oin konpetiru hostien geroz eta klaru hau daukot, argi xau, eta bakit hemen jarretxu bidotela urte askotako. Ze gauza bada, entrenatzia, gogor, bihardian orduak, eta beste gauza bada, konpetitzia. Esan dozazu oso diferentiak diala. Zeatik? Hau, azkenien da kiroldanekin moduen, zuk azte bukaretan lagunekin futbolien partio pare bat jolazti gaitxik, ez are futbolarixa. Futbolien jolazti oso, baina ez are futbolarixa. Eta kulturismoan berdin pasetan da. Zuk aldozu entrenau, aljatzu guztau entrenetia talan, baina konpetiruteko bierdozun grasa portzentai oso txikina da, orduen horretarako goze asko paseta dozu, batez be oso kantzauta biltzen zare eta izaten die preparazio bastante luziak eta gogorrak. Zorrotzak orduan? Bai, oso zorrotzak. Eta merezi dugu alabe? Niretzat bai, niretzat nauz seguru eta ezagutzutena oso klaro, oso argi geratu jat, konpetiru hostien niretzako dela eta hemen hotela jarraitzea denborazko. Euskal Herriko txapelketan 3. geratu zinen. Bai. Sorpresa izan zen, Unai? Ni bastante konbentziruta jun nintzen, horre aurkeztu nagoen fizikoakin oso pozik nagoen, banakixen lan asko zauela atzetik eta nik nauen indana innauela, orduen horrekin oso lazain nauen, eta oso gustora geratu nintzen fizikoakin eta postuaz, orduen sorpresaik ez, baina oso pozik. Baina hobetu leike? Bai, noski, beti. Koreografia honenan sarixabe jaso zeben, atentzio deitu doz ez neke esango sekula, kulturistak koreografiak egite zituztenik. Bai, hori, jente asko ez daki, baina konpetizio batzutan ez danetan, izten doie denboratxo bat, minutu bat, 2 minutu, zuk aukeratze dozu abesti bat, eta itxozu koreografisa bat. Normalien jentiak ez dago asko kurretan, orduen jartzen dago abesti bat eurei guztetan jakela, eta itxen doie pose bat, gero beste bat, baina asko landu barik edo transizioak landu barik, eta niri poseti asko guztetan jat, asko disfrutetan dut, ni etxien aurikulara jartzen dut musikia, eta dantza moduen posetan jartzen az. Orduen nahi nauen lehenengo konpetizioan koreografisa on bat aurkeztia, eta bastante ondo urte jaten, urten zan, altzan urten hobetuen, eta hori azkenien premisoa muzuzien. Gero Espainiako txapelketara fan zitzen, han ja beste maila badau, beste kalidade badau, han gauzak etzian hain ondo urten, edo akaso hori da ez, jarraitu beharko bidi esango lotzut txapelketa batzuk ondo, eta beste batzuk ez hain ondo, edo? Bai, klaro. Azkenien, konpetizio horretan askoz nivel gehiago zauen, Espainia mailan zauen jentia oso fuerte, baina nik aurkeztu nagoen fizikoa izan lehenengo konpetizioan modukoa. Bastante txartua urten nintzen, nire ustez, nire entrenadoriak eta nik erabaki gauen apur bat pixu gutxi haukin aurkeztia, baina izan erabaki honena, orduen fizikoa izan honena, baina danetatik ikasten da. Baloratzen da, hau da, txapelketa baten epaileak ze baloratzen da? Egoten die, parametro desberdinak, bat izan leke tamainua, volumena moduen, beste bat definizioa, dela grasa gutxi aukitzea eta muskuluak asko marketia. Muskuluak aldauia auki profundia de geixa edo gutxi hau, gero bakoitzan estrukturia edo harmonizia, asko esaten da simetria, adibidez, eskumako bezua eta eskerrekoa antzerakoak izatea edo bernekin berdina, eta hori izaten da ekilibrizio bat topetia.
txapelketei begira alimentazioa eta grasa kopurua eta muturrera eroan behar dan hori ondo kontrolatzea be importante izango da, ez? Astokixarik ez egiteko. Azkenean, osasunerako ez da honena, kirol danak estremora eramaten diren moduen, baina bai kulturismoan adibidez nik hasi nauen preparazioa justo Gabonetan. Orduan Gabonetatik ekaineraino egonaz dietiaz eta dana preparetan. Denbora askokin ibili garen ez dugu gauza oso agresiboak, baina, klaro, en de 6 hilabete, 3 hilabetekin preparetan bazare, askoz be gogorra joan bizare. Eta behin txapelketara aurkeztuta, 6 hilabete horreko prestaketan ostian txapelketara aurkeztu, eta ostian berriz be gorputzari lasaiesuna mutezatzu, berriz be bere onera etorri deixen aukeria mutezatzu gorputzari. Bai, azkenien, grasa gutxikin, gutxi janda eta deskantzu gutxikin, hormonak eta gorputzeko gauza asko txarto gelditzen die eta horri deskantzu bat bai imun bijako. Kontuz hauki bidaz, jente asko konpetiru hostien itxitzen da eta ez da bien trenetan, dietak ez da bien itxen, orduen, indozu kriston lana aurreko hilabeteetan, besta ezin dozu bota dana holan. Baina bai zaiatu izare, poliki-poliki berriz normalitatera botatzen. Orduan, txapelketa aurretik buruakin eta txapelketa ostian be bai. Bai. Gainera, askotan be, alimentazio trastornuak eta sortzen die. Zeran zazen hain zorrotza hainbeste denbora eta ansiadia jatia gaitxik edo daz janai batzuk, ez oietz igual urte erdi jan barik eta bukatzerakoen konpetizioa batzuk azten die jaten pilo bat eta ez dakixie gelditzen. Betzatzen dut, kirolau praktikatu izateko mentalki oso preparauta edo oso gogorra izan behar dela bat, edo? Bai, ni beti izate dut, klaro okibidozula segaitxik itxegozun. Ez badakitzu segaitxik eta igual, daz batzuk, konpetirioten dabilela, Instagramera argazki bat igotzeko edo beste batzuk ikusteko edo lan, horregaitxik itxen bozu eta ez bajatzu apasionetan hau, edo gutxi ironbidozu kirol honetan edo ez dozu guztiz aprobetxau bier. Orduen, klaro okibidozu segaitxik itxegozun, ze berez oso gogorra da. Baina beti argi haukitza, dala zerbait guk erabakitzen duela eta zerbait guri guzteta jakula itxen duela. Zarreragoan ebatu duzu, zeure burua kulturizatzat dakotzuela eta irango dauela honek. Ez dakit, adin mugaren bat dako, zeka azkenean gorputza asko zaintzen da, gorputzari egurra asko mutezatzue, edo honek ez dako adinik. Da kirol bat apura desberdina, ze kirol gehienetan adin honenak izaten die 20, 30 gutxi, 30 aurretik, baina kulturismoan adin honenak izaten die 30 urtetik aurrera. Ze azkenien denborak emute dutzu, muskuloan kalidadia eta lan, azkenien da txuletak eta moduen, baka vieja, azkenien denbora asko dauko kalitate asko, madurez ezaten dela, eta hori denboria bideozu. Urtiak emuten dago hori Urtiak. Aste normal baten, txapelketarik ez dakotzu nian epe motzera, zenbat ordu entrenatzen duzu? Nola egiten duzu hori? Normalien entrenetan dut aztien 5 egun inguru, niko konpetiruteko itxen hauen entrenau 2 egun eta deskantzau bat. Deskantzua be oso importantia da, orduen portatzea mun bijako eta deskantzau bida. Eta entrenamentu bakoitza, depende etapa bakoitzien be, diferentziak eta badaz, baina ordu pare bat minimo, gero konpetiruteko preparetan gazenien be gehitxu bijako kardixua. Asko ibiltzen dugu edo bizikletan edo lan, orduen da entrenamentua ordu pare bat, eta gero zintan edo bizikletan ibiltzen, beste ordu bat, beste 2 ordu edo bakoitzak gero dauna. Bueno, lehenengo aldisa da, lusapenian kulturista bat elkarzaten duguna, ez dakit askoz gehiago bengo dian. Lagunek zer dinue? Etxian zer dinue? Ja bastante denbora noienez, aurretik ja bazakixen zara zerbait asko guzteta jatela eta lan, orduen ez da ezer berrisa, noie ja denbora asko dietia hitzen, entrenetan eta lan, eta zer iso hartzen, orduen ja ezauten zabien eta bazakixen, más o menos zelan zan. Kompetiziora adibidez, nire familia dana etorri izan, nire kuadrillakoak eta gimnasioko lagunak bebai danak apoietan, orduen parte horretatik ezin azke jau, nire gurasoak pilo bat laguntzen duztie, eta bebai, urentzat zaila da ulertzia,
ze ez bauzu inoiz olako ezer, edo dietia, edo deskantzetia, edo entrenetia, pues jentia ikosteta jako ulertzia, baina apoioa nauki dut. Unai, gu adi ongo gara, aurrengo txapelketa horrek zer dinuen, eskerrik asko, segi egurrien eta zorionak. Zuei, eskerrik asko.